Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Elena Bengoetxea eta Ruben Marzilla ditugu gaurkoan Xaloako platoan. Denbora desente daramate ja ikusentzunezko munduan, eta gaurkoan kontatuko digute ze proiektu duten eskuartean. Ongi etorri, bikote? Bueno, Elena eta Ruben, Asko. zer modu zaudete? Ongi. Ondo, gustora? Bai. Orain, kameran etzean ordez, ez? Kameran aurrean? Arraroa baina tira, egin behar. Komplikatuagoa, bai. Eta nola definitzen duzu zuen burua edo zertan ari zarete normalean? Arte eszenikoen munduarekin lotuta? Bueno, audiovisualetan edo zinemagintzan edo, bueno, arlo zabala ez, hortikan, ez? Bai, bideogintzan edo, ez dakit nola esan, ez? Alde batetik arte edo kreatibitate arlo horretan sartuta, eta beste batetan baita ere arlo industrialean, ez? Egin behar duguna egiten eta listo. Azkenen lanbidetzat hartzen duzunean, ez? Batzutan hori gertatzen da, ez? Zerbitzuak ere, ez? Diot, streamingen zerbitzuak, edo zen grabaketak, edo horrelako aholku gintzan ere, denetarik mundu horretan. Eta txikitatik egon zarete mundu honetan sartuta, edo? Ez, txikitatik eretzen horrelako mediorik hori azteko. Karo! Nire kasuan ez nik kazetaritza ikasi nuen, eta bere garaian hemen etzegon audiovisualeko arlo horrelako zerbait etzegon, nik ikasi nuen kazetaritza. Baina hor, bai bagen asignaturaren bat edo, baina betidanik guztoka itzun duzien emagintzan ez. Besterik ez, gero sartu nintzen eguzkirratian, bera antzegon ere, eta kointzitu ginen, orain dela urte pilo bat. Bere garaia, irrati libreko garai horretan ez da. Eta hortik sortu zen eguzki bideoak, eta segitu ginen. Eta hortik aina gero profesionalki ez. Eta elkarrekin sortu zenuten eguzki bideoak konpainia? Bai. Eguzki irratian geunden talde bat, elkartu ginen, eta bideogintzan interesa zuena, eta handikan zerbait antolatu genuen. Hasieran pelikulak botatzen hasi ginen, Euskal Jai Gaztetxean, batez ere, eta herri-zerri egon ginen baita ere urte askotan zehar, eta biok geunden talde horretan. Beste batzuen artean, ez? Eta gaur egun batzuk ere, gu bezala, talde horietatik beste batzuk ere, gaur egun profesionalki garai horretan ilatzinen mundu honetan sarturik, ez? Eta hor zaitu, baterako Iñaki Alforja edo, Aritze Gorostiaga eta abarrek ezakit. Jende pilo batez eta hortikan, gero hasi ginen, bakoitzak bere kabuz, nizan nintzen Bilbo lanean, eta gero bueltatu nintzen Iruñara, nire kabuz jarri nintzen, eta horrela, nahiko arrunta da, ez da, egunen artean, ez gu bien artean bakarri baizik eta beste batzukin, men Nafarroan ikuste asko gertatzen da hori, ez, gure sektorean nahiko atomizaturik dago, eta oso normala da, egun zez lanerako, beste batekin edo hiruzpalau elkartu. Indarrak batzea. Bai, hori da, gremioa bezala, ez, ofizionetan izango balitzu zela, gremio bat, ez, nahiko gremio likidoa esan nahi dut. Eta, eta hortik hasi ginen, batez ere bera nik kanpoan nintzen, urte pilo bat, eta gero, sortu genuen gure enpresa propioa, mikrokooperatiba bat sortu, orain dela 2 urte gutxi gora bera, ez? Ez dakit. Eta zer ematen zizuen bideoak edo ze interes ikusten zenuten hor zuen buruari, ez dakit hori lanbidetzat hartzeko?
Ba ez dakit, ni egia esan asko pentsatu gabe sartu nintzen bai eguzkirratian, baita ere eguzki bideoan, eta ez nuen gehiagi pentsatu ez da ere, ja profesionalki sartu nintzenean bideoak egitera, ez? Horrelako inertzia batekin joan nintzen eta ongi, eta zer dago, zer gustatzen zait, batez ere lana bera, polita da, ez? Historia bat, historia, edo bideotxo bat antolatzea, ez? Konposizio hori egitea, asko gustatzen zait, eta gero baita ere jendea ezagutzea, ez? Jendea, kolektiboak, ez denetarik ezagutzen dituzu, ez? Eta oso interesgarria da hori, ez? Norbait ditzen dizula bere historia kontatzeko, hor sartzen zara, pentsatzen ez duzun gauzak topatzen dituzu, eta oso interesgarria da, ez? Batzutan aspertuta bukatzen dugu gai batzutaz, ez? Lana oso komplikatzen denean, ez? Eta bate asko sartzen dugunean bideo batean, ez? Baina momentu batean aldatzen dugu, eta beste movida oso diferenteetan sartzen gara. Eta oso polita da, egia esan. Bai, niretzat, karo, guk egiten dugun lanak errealitateekin jolasten dugu nolabait esateko, ez? Orduan, dokumentalak erakoan, arlo konkretu horretan, zu kontatzen duzuna da, zure protagonistak benetazko pertsonak dira nolabait esateko, ez? Orduan hori, zure erara kontatzea oso polita da, baina politagoa da beren historia eta bere ezagutzea, bere ikusmira, ezakit, bere begira da mundu honetan, ez? Eta eski mundua oso handia da, ez? Orduan oso interesgarria da hori niretzat baita ere. Eta gero, bueno, egia esan guk denetarik egiten dugu gure lanean, ez? Gian berak igual ni, baina askoz teknikariagoa da, baina bai, denetarik tokatzen zaizu batez ere olako talde txikietan, ez? Elkarrizketak egin, edo gidoia pentsatu, edo montajia, edo kamera hartu, edo denetarik, ez? Eta, segun eta ze proiektuan sartzen zaren, proiektuan handitzen badira, ja, sailkatzen da, horrela egin behar dire batez ere industrian, ez? Eta, ja, sailkatzen dira gauzak, eta, ja, taldea ere, naiz eta dokumentalazkoa izan, taldeak handitzen dira, ez dire fiziozko bezala, ez? Ematen du hori ejerzito bat ez dakit nola esan, ez? Hainbeste jende, baina gu normalean, ez dakit zer esan, proiektu handi batean, guretzat handia den proiektu batean, igual 10 lagun besterik ez gara, orduan, Baina, eskala ez da berdina, ez? Fikzioarekin konparatuta, ez? Hori da, ez dute zer ikusirik. Ez dute zer ikusirik. Eta zein da egin duzuen, ez dakit dokumentalik edo historiarik bitxiena? Bitxiena? Edo bitxienetariko bat. Egin dugun dokumentala da, Helenak bukatzen ari duena da. Matrioska dokumentala orain bukatzen ari gara, eta... Bai, hori da, oraindik ez dugu bukatu. Eta da gure dokumentala. Eskalaren aldetik, batez ere du beste gauzekin zer ikusirik. Handia, proiektu handia da, ez? Bai, da nazioarteko koproduzio bat. Ni hasi nintzen hori, orain dela 5 urte, ni Kubako zinemagintza eskolan nengoen, ez? Kuban bizitzen, eta han justo okurritu zen gaia eta ideia, eta hasi nintzen ikerketa egiten, eta ja, batean 5 urte pastu dira, ez? Eta orain ja, postprodukzioan ja, pelikula egina dago, ez? Orduan gehatzen dire, azken hori enesikoa garaia, festivaletan mugitzen eta hori izanen da, bai, gure momentuz proiekturik handiena, gainera justo izan da Aruru filmak, hori da gure talde izena, edo gure enpresaren izena, hasi ginenean justo proiektu honekin hasi ginen, ez? Honekin batera. Eta, izan zen, guretzat zen lehendabiziko aldiz, olako proiektu erraldoi bat, esan nahi dut, txikia da beste batzukin konparatuz, baina guretzat zen
handia bai presupuesto aldetikan, bai gero antolatzeko momentuan eta guzti, ez? Eta hori izan da, bitxia, bai nahiko bitxia da, ez, historia, ez, batez ere, hasieran 5 ziren, 4 geratu ziren, emakume batzuk oso adineko emakume batzuk bere garaian, hemen gerra garaian atera ziren barko, itxasontzitan, ez? Ateratzeko umeak zirenean, momentu horretan, gerratetik urrun momentu zuzteko, ez? Hori zen bere garaiako... Las niñas de la guerra. Uste, historiari denok ezagutzen dugu, baina horren baina 3.000 joan ziren... Atzerrira edo? Bai, atzerrira ziren 35.000 orokorrean, 9 herri desberdinetan. Eta justo talde bat, 3.000ko talde bat, neskamutiko talde hori, handiena, handienetarikoa, igual. Bai, joan ziren, gaur egun Rusia, Ukraina eta Belorrusia eta bere gaia izan dako Sobier Batasun horretara. Eta horretatik, eta hori bai da historia ezaguna, 200 bat edo joan ziren Kuba aldera. Revoluzioa hasi zenean, eta justo bilatu nuen 3 emakume, oraindik biziritzenean, eta hasi ginen horrelako ikerketa egiten, eta hori da dokumentalaren historia, ez? Emakumeen ikuspuntua eta historia, ez? Historia oso bitxia da eta oso izugarria, ez? Eta, oraindik bizirik idate batzuk, 5 urte pasata, oso zaharra ziren hasi ginen proiektuan, ez? Pasatzu egun, oraindik bizirik daude bat 96 urtekoa, eta bestea 98 urtekoa. Osa, hasi zinetenean, edo zinenean, 3 zeuden bizirik eta orain bakarrik 2? 5 diren eta orain 2 bakarrik. Biru ja, 2 pasaden hilean hil ziren, oso zarrak, historia bitxiak, baina bitxiak, hori historia bitxia da, eta batez ere guretzat zen bitxia lan prozesua, ez? Nik uste hori zen guretzat historia berez bitxia da, baina prozesu osoa ere, baina gero nik uste deretarik egin dugu, eta batez ere gure historiak izan dira, hortik gatoz gu, ez? Aktivismotikan eta gizarte sozialakon, hainbat salsetan sarturik, ez? Eta hortikan hainbat historiak, bai, oso lotutak. Eta gure azken proiektuen nahiko bitxia da ere, bai, argigintzan sartzea ere nahiko gai bitxia da, ez? Bai. Eta horretan gaude orain, baina, interesgarria dena. Eta gero joango gara proiektu honetara, argintzaren proiektura, baina aurreko proiektua, mentzionatu duzen aurreko proiektua, osa zu, Kuban zeudela ezagutu zenuen historia hau, eta ezagutu zenituen emakumeak, ez? Imaginatzen du? Segia esan ez horrela zen historia. Segia esan, enteratu nintzen historia zen, sarrien handiak bera komentatu zidan. Nik ez nekien, niretzat ezen lehen da biziko aldiz Kuban, baina elkar ezagutzen diren aspalditik eta hona. Beste hainbat bezala Kubara joan zen, Joseba Arzar dokumental bat. Ni nahi zuen berarekin elkarrizketa bat egin, eta etzin elartu. Josebak esan zioan... Badago beste historia bat. Dejate, baina badago beste historia polit bat, norbait kontatu behar duena. Horrela esan zidan, nire bizitza ez da batez ere interesgarria. Ez nik ez dute zer kontatzeko. Berari ez zaio bat ere gustatzen audiovisualak eta horrelako bideogintzak, eta ez. Beti zegoen jendea saiatzen, ez, elkarrezketak eta lortzen, baina... Keba, ez. Ez zaio, berari zai bat ere gustatzen, orduan. Berak nolabait esateko produkzio gintza sartu zen nirekin, eta berari esker hasi nintzen proiektu honekin. Jatorrizko ideia berarena zen, bera komentatu zidan. Ni ezagutu nuen hemen, zen batzuk ziren
Hor, bere garaian ateratako umetxo horietarik multzo handiena euskaldunak ziren. Osa, 200 horietatik, ez? Ez, 35 minatik. Gehienak ateratzen Santurtzitik, euskaldunak Santurtzitik edo Asturiasetik, Sisonetik, el Musel Portutik. Orduan horitzen talde handiena, gero beste batzuk atera ziren Bartzelonatikan, Valentziatik eta bar, baina gehienak hortikan ziren, orduan gehienak ere berez jatorriz euskaldunak ziren edo Asturiaskoa. Eta, karo, gero, Kuban ere nahiko elkarturik daude euskaldun guztiak, ez? Bueno, esan nahi dute Sarrien Handia bezalako hainbat euskaldunak, gero beste batzuk diasporatikan Mexikotik edo Espainiatik bertan ateratakoak, eta baita ere talde horietatikan, ez? Hau da, Niños de la Guerra izeneko multzo horietatikan Sobier Batasunatik etorritakoak Kubara. Eta antziren, hango euskal elkarte bat dago Labanan, eta antziren batzuk. Eta berak, ezagutu nun, baita Asturiaseko ere, eta berak kontatu zidan. Nire ezagutu nun emakume pare bat, eta beste agore batzuk daude ere gurekin elkarten, eta bera hasi zen niri kontaktua pasatzen, eta horrela hasi nintzen proiektuarekin, garai horretan, berak etzuen, hemendik oraindik ez zekiten. Historia hori buruz. Ez, eta berak aurreratzean zegoena askoz gutxiago. Zeren garai horretan oraindik jendea batzuek bazekiten berak Kubaldean zegoela, baina gehienak ez. Eta orduan, karo, hasi nintzen horrela, baina berak esan zian, ez, baina nik ez dute agertu, eta agertuko zara produktuera bezala edolako zerbait, ez? Eta, bueno, horrela hasi nintzen proiektua, bai, horrela hasi nintzen, nik ez nekien historia ni banekien, gerrako umetxoak historia hori banekien gero Mexikon ere joan ziren 500 bat edo alako zerbait. Baina justo konkretu historia hori bazen, bigarren atzerritar hauek joan ziren voluntarioki, hori da bitxiena kasu honetan, ez? Osa, joan ziren atzerrira nahi zutelako? Nahi zutelako, Kubaldera bai, ja ziren helduak, karo, ikasi zuten bere, denok gehienak ikaskide goiko mailakoak eta hola, eta hori Errusian, batez ere Moskun, hango gerrate jasan eta gero gehienak ikasi zuten karrerak eta horrelako goi mailako ikasketak, eta ziren heldua, batzuia eskondutak, umetxokin eta hola, baina profesionalki nahiko posiziozkoa ez, bai. Eta horregatik joan ziren laguntza ematera, Kubaldera, hori zen, 1900 eta Kubako revoluzioan, justo... Euroita batean, urte bat pasa ondoren. Bai. Eta bolondres moduan joan ziren? Joan ziren voluntarioki. Egin zuten olako akordio bat, PC, Partido Komunista Espainol izeneko hori bere garian zegoen exilioan Errusian, eta egin zuten olako akordio bat, eta hauek gehienak ziren komunista, ideologikoki komunistak ziren, ez? Eta joan ziren voluntario bezala, bai. Errusiar estatua behar zuen gaztelania zekien jendea Kubara laguntzera joateko, ez? Batzuk teknikari bezala, beste batzuk hiltzultzaile bezala, ez? Hori da. Errusiar militarrekin joateko eta hori, ez? Orduan, jende hau... Bai, horrela pentsatu zuten kubatarrek, ez? Hasi zen, esan nahi dut, garai horretako bi blokeat ziren mundua, ez? Kapitalismo mundua eta sozialismo horretan han sarturik zinen edo hasi berriak, eta karo, arlo horretan, Errusiarrek zuten poterea, ez nahi dut, eta erlazio ekonomikoa baite kulturalak eta denetarik horretarako behar zuten batez ere hiltzunpen lana norbait egin behar zuen, eta osongi pentsatu zuten. Bere garaiko errepublikatatik ateratako horiek han bizi zirenak, igual etorri nahi dute, eta batzuk primeran. Zen, kulturalki
kubatarrekin nahiko gertuak ziren, ez? Errusiarekin baino. Segura eski, bai. Bai, orduan ara joan ziren eta batzunik ezagutu nituen han geratu ziren eta ez zuten atera nahi. Bueltatu nahi. Ez. Normal. Batzuk gero bueltatu ziren. Nire dut Kuba Errusia. Karo. Eta hortik doa historia. Ez bat, historikoki kriston garrantzia zun, zeren emakume hauek bizi izan ziren gerra zibilak, gero bigarren gerrate mundiala ere, batzu Leningrado blokeo horretan izan ziren, izan da kriston historia. Baina hortaz aparte gainera niretzat kontatzeko interesgarriagoa zen berez emakumeak bezala, ez? Ze pentsamentu, nola bere trajektoria edo, bere ibilbideak nola moldatu egin dute bere onerako, ez? Eta nola azken finak ez dira biktimak, baizik eta nahiko protagonistak, ez, bere bizitzan. Eta denak. Olako personalitate gogorrak, eta egin duten nahi dutenak, eta batez ere hemen geratuz gero ez duten deus egingo, ziurazki. Bai, baina bizia prozesu hori ez egin dira hain... Claro. Eta, voluntate gogorra eta horrek ere askotan ikusten duzu eta pensatzeko progreso nola pensatzen dugu askotan batez ere guok emakumeok ez, nola, eta egia da, historian zehar, nola, ze lorpenak egin dugu eta hola, eta prozesu hori ez da bat ere lineala, ezta? Eta emakumeak zerbait lortu zuten, Errepublika garaian zerbait lortu zen, hori gero bertan beran geratu zen, baiak bere ibilbidean, etzen hemen 40 urte diktadura gogor horretan, orduan, hori ere moldatzen da zure bizitza eta zure pentsamentu eta zu nola ikusten duzu mundua, ez? Eta niretzat oso, hor dago, kriston desberdintasun emakume hauekin gure amarekin, adibidez. Konparatzen baduzu eta gainera, naiz eta zarragoak izan, modernagoak dira. Bizitako oso ezberdina izan delako, hori da. Errepresio hori edo... Hori da, orduan niretzat hori oso interesgarria zen kontatzeko, ez kontatzeko ni kontatzeko, haiek, bere bizitza kontatzerakoan, hori da. Eta horretan izan gara, ni behintzat, personalaki, nire bizitzako azken posturte guetan, eta, badakit beste pelikula batzuk luzeagoa ziren, baina, espero dut ez hain beste urrengorako, ez? Eta nolakoa izan da grabatzea hain emakume zaharrekin, ez? Azkenean, izan barra zaila, ez? Bai. Beti da zaila, ez, gurekin grabatzea, eta hauekin, denetarik izan dugu. Bai, ez da. Batzuen aldetik oso harrera ona, kriston harrera, ez, eta gogoak zituztela nabari dugu, ez, eta alde horretatik, primera. Eta beste batzuekin baita ere gertatu zitzaigun Kuban, ez, Bai, ez daki beldurra hartu zuten kamerei edo COVID, pandemia hasi zenean eta hori, begia esan, ateak itxe ziguten. Bai, izan zen, proiektu honetarako oso kaltegarria izan da. COVID-aren egoera, ez? Bai, normal, claro. Zeren justo, eta enpresarako, beste gai bada, ez, baina bai izan. Ez, eskerrak Kuban geundela ja grabatzen, konfinamendua hasi zenean, bestela... Ja, bestela... Ez Kuba, ez... Pelikulari gabe. Claro, gure asmoa, hala ere, egin dugun pelikula ez da hasieran egin nahi genuna. Hori hasteko, zeren, karo, gure asmoa zen, hiru toki desberdinak direz, orokorrean, ez, alde batetikan, jatorrizko tokia, hau da, Bartzelona, Hegoalde eta Asturias eta Barrekoa, ez, Estatu Espainolean, gero Errusia eta gero Kuba. Bi kontinentetan, hiru herri desberdinetan, orduan, horietariko, adibidez, Rusian ezinezkoa izan da, grabatzea. Zeren justo gure asmoa zen, Kubatik etorrita berehala ara joatea, bai Rusia bai Estonia aldera. Bi toki horietan, imposible.
ezin da. COVID-aren egoera. Claro, debekaturi dago sarrera, Estonian nola Europan komunitate horren barruan denez ezin dute debekatu, baina hala ere behar duzu PCR-ak ezakizen bat egun hor konfinaturik, eta gero horrela 56 urteko emakume batekin ezin da. Eraman nahi genuen, Berarekin. bidaia nahi genuen egin, Bartzelonatik Estoniaraino bidai bat. Gara, bere bizitokira, ez? Bai, egon, bai. Hori da. Orduan, karo, ez bera, ez gu, ezin. Ezinezkoa da. Orduan hori bertan bera, hasi nintzen, luzatu, baina ezin ez. Egoera, hori da, eta egoera gero eta okerragoa zen, batez ere, iaz, ez? Bueno, gaur egun gaunden bezala, baina esan nahi dut, momentu horretan, pentsatu gune hasieran, bueno, a ver si esto okerrarako zen, denok dakigun bezala. Orduan guk garai horretarako genuen ginen, eta gaude, 3 produktoreak guk, Aruru Filmak, hemen Iruñakoa, gero Sinkro Donostiarrak, eta gero Frantziako Piramid, Limos hirieko produktorea, hau da. Eta gu 3 artean, gehi beste 2 telebistaiako produzioan sartu ziren alde batetikan Kanal Dude, iparraldekoa, eta beste aldetikan ETV. Eta, karo, nire partetikan beste 5 urte etxoite, haiek berez ezin da, un urte eta piko, oso zaila da aguantatzea. Hori alde batetikan, beste aldetikan, niretzat agian, gure elkarkide ez dakit noraino heldu ziren, baina telebistakoak ezin da. Zu baduzu hor epe konkretu bat, eta eman behar duzu lana, nahi eta nahi ez, orduan karo. Arlo artistikoan, kasu honetan zaila zen baita ere zen. Claro, oso helduak dira. Protagonistak oso helduak dira. Ez, baina, ala eta guztiz, karo, arlo artistikoan nahi duzuna zaitezke zain, ez? Baina, karo, arlo produkzio arloan hor... Ezin da. Betik hau den mugak, ez? Produktorea, hitz egiten du. Gu baita ere, karo, ja sartuta den Nafar gobernuaren... Subentzioekin, ez? Hori da, eta data zehar batzu zeuden jarritak, eta horiek bete behar genituen, naiz eta luzatu zuten, baina, vamos, eske... Ezin da. Bukatu behar duzu. Alden moduan... Duzun materialarekin egin behar duzu, nahi eta nahi ez. Eta, ez da, ni nahi nuen pelikula, baina, berez nola potenteak direz, nahiko ongi geratu da, hori da. Baina, pena izan da, hori, nik uste, erdia baino gehiago, errodaje egin gabe. Alde batera ontzi behar zuela. Claro. Eta, novela da artea baita ere, egia da. Hori egia da. Batzutan, kriston gauzak egiten dira, ez aurretik pentsatuta daudelako, baizik eta horrela. Egia da. Suertatzen direlako, hori egia da. Bai. Eta horretik aina geneukan elkarrizketa batzuk, ikerkuntza egin genuen garai horretan, eta zerbait, eta izan nintzen orain dela 4 urte, Errusian bertan, Moskun, egin zuten omenaldi bat. Eta justo gure protagonista, 5 ziren bere garai horretan, horietatik bat joan zen, garai horretan zeukan bera 83 urte. Joan zen, eta joan ginen berarekin, zerbait. Ez genik momentu horretan zertarako oso garbi, baina joan beharra zen, eta joan ginen berarekin, eta nahiko ongi atera zen, eta hori, hor dago sartu dugu, bera beste lagunekin, eta azken finean materiala bat zegoen, beste pelikula bat desberdina. Karo, ez zenuten ideia egual guztiz, baina egia da historia potentea dela, ez? Bai, dudari gabe, eta gure azken fitxajean, nolabait esateko, ez Teresa, ez? Barcelonan bizi dena, gaur egun bizirik dago, eta, berarekin primeran. Eta, berarekin ere, gero, bueltatu ginen, berak esan duen bezala, hemen konfinamendu salsa hasi zenen momentu horretan, Kuban ginen. Eta etorri ginen hemen, 10 egun konfinamentua sarturitzegon, eta
eta etxen behar genuen 3 hilabete horiek Claro, jarraitzeko. Bartzelonara joateko. Justo Bartzelonan gairotan zeren supergaizki, topera, toki okerrena, baina hala ere joan ginen. Eta egin genuen olako, pues igual, asteburu bat, 2 egun, gero 3 egun, eta bueno, bera niretzat, nire beldurra handiena zen, olakoa gure, nola aterako diren, salsa honetatik, Claro. aber zer gertatuko den. Baina, bizitako guztiarekin ez, hauek bai daudela superindartxu, segurazki, ez? Bai, hori egia da ere. Bai, izan da, haietzako, Teresarentzako behintzat, ez da, izan da, beretzat, nik uste izan dela bizitza, berak esaten du, hainbeste urte deus kontatu gabe, kontatu behar dugu, Claro. Igual, egoera nahiko zaio honetan eman dio hori indarra, ez? Bai, nik uste alde batetik, pues igual bai, nik uste dut, bai. Izan ginen berarekin ez da, bera egiten du egunero, jaten da igerilekura. Egiten du 2 ordu egunero. Jo, Bai, igeritza bera bere kabuz eta bigarren ordua sartzen da beste talde batean aquagym egitera. Aquagym. Egunero, 2 ordu esan, baina asko sobeki dago. Eta joan ginen berarekin hori ere, baimena eskatu behar duzu, eta joan ginen ere, hori, eta izan konfinamendu horretan beratzen okerrena. Egintzelako igerilekura. Claro, etxean gelditurik eta oso gaizki. Eta, bueno, ireki zuten igerilekura, eta joan ginen, lekua egin ginen berarekin, baimena eta guzti, eta, bueno, nik uste bera, zegoen, bai, eta hori agertzen da pelikula, hori da bere bizitza, ez? Berantzako oso importantea da, orduan, nik uste izan zen berantzako behintzat, guk, igual, eguna bukatu eta gu lur jotak, eta beran segitzeko pres, ondartzan edo kalean, bai, oso indartsua. Gainera ematen du olako grabaketa, rodaje bat nahiko gogorra da, ez, nerontzak, baina berarentzat zen, ematen zuen... Gustora zegoen, bere saltxan. Bai. Ikusi joan behar gara. Eta orain bizi dira hemen, emakume guzti horiek, Ez, bale. bera Barcelonan bizi da, gero beste 2 protagonistan Kuban bizi da, bat hil zen, beste bat bizirik dago, oraindik, zarrena da, Labanan bizi da, Julia, eta gero beste Asturiasko Araceli, berarekin joan ginen Errusialdera, eta bera orain dela hilabete terdi edo hil zen. Nahiko zarra, joan ginen omenaldira, eta hori ere sartu gu pelikulan, bai. Bueno, hientzako baita ere omenaldi moduko bat izango da. Bai, dudari gabe. Eta bera, eraindik hauek ziren, iaia zarrenak, esan nahi du, joan ziren, garai horretan 12-13 urtekoak ziren. Hori zen, handienak, txikienak zen 4-5 urtekoak. Esan nahi dut, oraindik, 4-5 urte bere garaian, 4-5 urte horietako txikienak, edo, gaur egun batzuk oso sasoi honegon daude, nahiz eta hortikan ez, 80 piko urte, 80 hortikan. Txikienak, bere garaiko txikienak, gaur egungo agureak, baina, ez ziren zarrenak gureak bezala, ez? Claro, bai. Baina, tira, haientzako ere omenaldi bat da, ez? Oraindik badaude orain hainbat olako historia kontatzeke, ez? Pesatzen du nik. Seguro, baietz, bai. Baina, interesgarria baita ere, hori nola konfinamentua zuetaz, Kuban zedetela, ez? Nola frustrazio hori, ez? Kuban egon hor grabatzen hasi eta batean mueltatu eta 3 hilabete itxaron behar, ez? Guztirekin jarraitzeko, ez? Bai. Eta berak esan du bezala, eta Kuban ere, zeren emakume horrekin, bere momentu horretan, ja Kuban zerbait entzuten zen, hor dago virus bat edo ez dakitzen. Anari zire penestatzen ja guztia, ez? Telebistan, ez, musukoan eta berriro esaten. Egia da. Egonten hemen mutiko bat beste programa batean, eta saltzuen nola
bera egona zen ere Kuban, eta nola Kuban jorratzen duten asko prebentzioarena, ez? Igual hemen da, gertatzen denean, ja, jartzen diogu soluzio, baina hor bai, lantzen dela asko prebentzioaren kontua, ez? Eta gertatu baino lehen, ja, prestatuta egon, ez? Etorriko denarentzat, ez, edo. Bai, telebistan ari ziren behin eta berriro botatzen nola egin, bakoitza beretzen nola egin... Kasero, musuko kaseroa. Musikoak, karo, hemen ez ideiarik... Braindik ez, hori. Garai horietan esaten zuten ez zela beharrezkoa. Hori da. Eta han hasi ziren ja telebistan kontatzen nola egin zuzeuk egin zurea. Zen, karo, en fin, esan nahi dut, oso... tipiko, esan nahi dut, haiek ez dute gauza asko eta kanpotik eta karri behar dituzten hainbat gauzak, eta orduan, karo, ja hasi ziren telebistan, telediarion bertan, nola egin zuen. Berea ekoizten, ez? Bakoitza bere nasobuko, izena. Nasobuko. Aldezarrean horrelakoak egin dituen baita ere. Bai, hori da. Hemen Iruñeko Aldezarran. Horrelakoak egin ziren eta banatu baita ere. Bai, egia da. Bai, holako zerbait bai egin zuen. Horretan ere egin genuen holako laburmetrai bat. Nola hemen Aldezarran, mugimendu, auzokide mugimenduan nola konpondu zen holako... Batez ere konfinamendu hilabete horietan, bai. Zegoela auzo mugimendu asko, zaharrenei, ersketaketa eramaten, eta laguntza eskaintzen, ez? Bai, hori da. Hemen holako zerbait egin zuen, holako talde bat, egiteko, nasobukoiek, egiteko eta banatzeko jenden artean, ez? Bai. Eta hori ja, hasi ginen ja, etorri baino lehen, hasi ginen ja Kuban, olako oztopoak bilatzen, zereka hasi ziren Kubako gobernuak esan zuen, hor dago, batez ere, prebentzio bezala, edo prebentzio moduan, ez hartzeko kontaktuan atzerritarrekin, gu atzerritarra ginen. Claro, bai. Orduan emakume horiek berak esan zen, ezin zara etorri eta ezetz, eta nahiz eta han izan, pertsonaia geratu zen, ateratzen da, Claro. Ateratzen da pelikula, bai, baino ez gu nahi genuen hasieran, baina ateratzen da. Eta nireko emakume nahiko potentea. Bai, baina pena izan zen, baina, esan nahi dut, ja. Ulertzen da baita. Bai, karo, haiek hasi ziren horrela, batez ere, agurekin Kuban oso asko zaintzen da, bai, umeak eta agureak, bai. Eta gara horrela, daude beste aguren zaintzarra, baina zerberak esaten du, eta hori pelikulan esaten du, orain dela, datorren urrengo bi urte besterik ez da geratzen bera 100 urte betetzeko. Orduan berak esan zuen, ni... Betela ditut, ez? Beteko dut, bizirik badago, ospatuko dut, eta gero esaten du, bai, bizirik izanen dut. Jazta. Eta listo. Hori da nire asmoa. Nire asmoa da bizirik irautea orduan, ospatuko dut osan nahi duz, fijo baietz. Bai, fijo baietz. Helduko da, bi urte besterik ez da zaie falta, helduko da, bai. Eta gero pandemia guzti honetan, sartu zineten beste proiektu batean leheno mentzionatu duzutena, ez? Baita ere, harrigintzarena eta... hori zen... Edo lehendik sartu da zenuten ja horretan? Uste dut pandemian bertan... Pentsatuta, proiektori buruz hitz egin aurretik itzen genuen, baina, karo, sartu pandemiaren erdian izan zen. Alde batetik baita ere, uste dut, pentsatzen oso urruti ezin genuela zerbait grabatu nahi bagenu, hurbil izan garzela. Bai, komplikazio gutxikoa.
Claro. Alba da. Kuba eta Rusia... Alba da, hori da. Nazioarteko koprodukzioa eta gainera errodajea Rusian eta Kuban eta ez dakinon, bueno, pues igual olako zerbait Gauza oso lokalago bat, ez, edo. lokala eta gainera, bueno, pandemia izan eman da, pues, harri batzuk tateatzeko ez duzu mandirik, ez? Harrian musukoa ez dute behar momentuz. Orduan, Mendoan baditugu historia bitxiak baita ere kontatzeko, eta, ez? Bai. Eta kontatzeko komplikatuagoak, artistikoagoak izango dira. Bai. Ez beste reto bezala, ez? Erabat ezberdina, bai. Ezen historia kontatzea, Bai. testigantza horiek zabaltzea, Partekatzea edo. baizik eta beste gauza bat egitea, ez? Bai, erabat ezberdina, bai. Abstraktagoa igual baita, ez? Abstraktagoa baita. Bai. Argintzaren artea partekatzea zen pixka bat helburua edo? Ez zainbeste, da... A ber. Bueno, egia esan, eski berak ikasi zuen, Bai, bere argina da, berez ofizio, ikasita, ez du gero... Ikasketeren aldetik... Gero ez duzu lanbidetzat hartu, baina bai hori da. ikasketara dituzula formakuntza edo. Hori da, eta lanbidea duana ez dut inoiz ezer ikasi. Hombre, seguro dakizula, hor daukago gure harria, ez? Albarok ekarria, eta zu... Aurkitu duzu nola eginda dagoen zuzenean, eta nahiko zaila da, ez? Jakitea nola eginda dagoen hori, eta ikusten da, formakuntza behar duzula, ez? Bai, esan nahi dut, bera bazukan ja, ideia bezala buruan aspaldik, ez? Eta igual, berak esan du bezala, egia da, konfinamendu garai horretan, pues igual, alde honaik ere ikusi behar da, ez? Igual alde horretan, baduzu denbora gehiago, pentsatzeko edo idazteko eta berreskuratzeko nola baita olako ideiak edo olako gauzak hortzen den, zergatik ez? Sorkuntzaren hor... Bai, eta nik uste orokorrean horrela izan dela, ez? Gure kasuan baita hainbatak kasutan, ez? Pesatzen du nik. Eta horrela hasi ginen pentsatzen, igual forma pixka bat emango dugu hau eta horrela hasi ginen. Harrigintzan, eta batez ere, berak, kasu honetan bi protagonistak dira, nahiko antagonikoak, ez? Bat, edo altzekoak, segunetan nola ikusten duzu, ez? Bat, Joseba, bera ikaskidea da, berarekin ikasizun, eta bai berak, bai egiten du lan bezala, gaur egun. Bai, argina bezala jarraitu zen. Hori da. Oraindik dira, urte pilo bat, eta bera egiten du, argin modernoa, ez? Nolabait esateko, baina oraindik badu bere kutsu baitzinako erara eta hola, ez? Eta horrekin bat, bera eskultorea da ere, ez? Berez, eta artista, nolabait edo, holako, ez dakit, edo denetarik, ez? Erdian, ez? Ez dakit tarteko puntu batean da hil, ez? Berak esaten du, artizautzan, artean, zer da zer, nun bukatzen daba, nun bestea... Batzutan zaila, ez, definitzea eta... Zer da, ofizio edo artista naiz edo ez, edo hortik. Igual biak baita ere, ez? Batzutan artistei gertatzen zaigu, ez? Zer da lanbidea edo bakarrik artea, edo artea ezin da lanbidea izan, edo... Hori da, alde horretan, eta gero bestea, edo, bere antagonista da Simeon, eta... hauek ere, biok ezagutzen, elkar hirurak ezagunak dira, zeren bera izan zen irakasle, edo, irakasle edo... Zuen irakaslea? Bai, zer zen? Edo... Jefe de estudios, edo... Bale, ikasketa burua, bai. Hori da. Eta, karo, han ezagutu ginen hirurok, eta gero, orain dela... Ez dakit... 10 urte edo gehiago. Simeonek enkargotu... Simeon honek beste friki bat da. Zentzu honean, bai, dedikazio handia daukala, ez, egiten duenarekin. Eta hau dabil Izagandoa Baiarako erromanikoa lantzen. Hor hainbat ermitamen daude, eta berak topatu du, identifikatu du
Erdi Aroan lan egin zuen argin bat, no? Petrus izenekoa, eta badaki Petrus izena zuela, zen kapitel batean bere izena jarri zuela. Vale. Petrus fekit me. Orduan, museo txiki bat sortu zuen Lizarragan, Lizarraga Lizagondoan. Eta museo txiki hori betetzeko Josebari eskatu zion kapitel batzuen erreprodukzioak. Eta, orduan hori, gure dokumentala, hasi dugu dokumental hau, Josebari beste kapitel berri bat eskatzen, museo horretarako. Orduan da, zeri buruz hitz egin nahi du, alde batetik bailara hori buruz, Izagondoa, hemen ondoan dagona eta oso jende gutxi ezagutzen duena. Ezaguna. Eta, vamos, ez da ezaguna, baina joaten zarenean, nun gaude hemen, ez? Claro. Oso sentsazioa berezia da, arraroa. bitxia, bai. Ez? Bai. Hango biztanlea entzatez, ez? Claro, bai, baina gainontzeko entzat edo? Hori da. Eta, hori, erromanik hori buruz, bailara hori buruz, 21. mendean argina izan nahi duen bati buruz, pertsona bati buruz. Zaila, ez? Oso zaila. Eta Erdi Aroan ere, ez? Erdi Aroan nolakoa zen argigintzan. Bueno. Nola batu gauza guzti horiek, oraindik ez dugu zehaztu, egia esan. Baina ari zarete hori ikertzen. Karo, hori da lana, ez nola, Helenak ni baino argiago du. Bueno, ez pentsa, berak egin du, kasu honetan, berak egin du argazki zuzendaritza, orduan, karo, alde horretatik ere, nik uste, olako historia bat kontatzeko, bai bisualki eta bai soinuaren aldetikan ere, kriston aukerak ditugu, ez, kontatzeko, eta, bueno, zerbait artistikoa edo ez bakarrik elkarrizketaren dela mediatzen, baizik eta beste elementu azken finean audiovisualezko ikusentzunezko elementuen bidez, ez, kontatzeko historia, horregatik esan dut ni hasieran abstraktua puntu hori presentago, baina horrekin batera beste guztiak, ez, kriston historia dira, olako Iruñetik aingertu, olako bailara, gainera usten ari da. Nafarroan ez dugu olako adibide asko, ez, utsunean gertatzen den momentu honetan. Oso gertu, oso ez ezaguna, eta gainera, naiz eta olako ezaugarriak, eta tipo honek temati egintzun museo hori oso txikia, niretzat kriston ausartia. Bai. Ez, bueno, esan dut, izugarri proiektuan niretzat alde horretikan, ez? Horrekin batera, baietare, pixkat berpizteko pixkat, ez? Hori da, bai. Baiara, eta, karo, holako romaniko adibide pilo bat daude, karo, eske hor geratu dira, bertan bera abandonaturik ere, ez? Eta oso interesgarria, eta horrekin batera edo kontraste edo kontraesan horren aurrean jartzen duzun besteak, ez? Gaur egungo argin bat, nola egiten du bere lanak, berari asko gustatzen zaio ere Erdi Aroko arte hori, eta horrekin batera, gainera berak egiten du beste gauza batzuk modernoago, diseinuago eta oso garestiak, da, flipante egiten du olako platerrak, eta horrelako gauza, marmolezko platerrak, saltzen du, mugaritz jatetxean, eta horrelako tokitan. Super cool eta modernitateko topea, ez? Eta bere prozesu artistiko ere badut hori egiteko, eta nola heldu da oraino, eta hori alde batetikan, esan nahi dut, azken finean bera hor bizi da, hor du tailerra Gipuzko aldean, Urnietan, baina pixka bat mundu urbano horretan bizi da berak, ez? Naiz eta olako toki fisikoki izan, ez?
Eta beste aldean dago, bueno, pues, herriko mundu hori, bere garaian Petrus Argin horrek ere nola horrela irakurri zuen eta horrelako mezuak utzi zituen bere lanetan. Orduan, bueno, pizkat desberdintasun hori, gaur egungo nola biziren, eta gainera, hortaz aparte, bien arteko erlazioa, oso bitxia den, erlazioa. Ez nahi dut, bueno, pues, 10 urte pasata bueltatuko zara gure etxera, berriro egiteko lako lan bat, eta horrekin batera bere Argin honen mundua, mundu moderno azken finean. Gaur egun beti pensatzen dugu, gaur egungo ez Arginak, eskultoreak artista kontzeptu horretan nahiko modernoa da, oso olako genialitate hori nahiko kontzeptu modernoa da, hori erdi hauran ez den existitzen. Zen olako gremioak eta lan nahiko anonimoa, horregatik ere Petrus kasua oso bitxia da. Bai, zebera berizena, Claro, eta hori ezen bat ere normala, garai horretan. Bai, azkenean, garai horretan eskuekin lan egitea zen, guztiok egiten zuten zerbait, bai harriarekin edo zurarekin edo, azkenean artisautza zen, oinarria, azkenean bakoitzak egiten zuen bere artisautza edo. Eta orain hori egitea da oso, esan duzuna, azkenean artista izate hori edo pixka bat... Bai, eta taldeka egiten zen, taldeka egiten zen lan bere garaian. Eta gaur egun hori da, eta gaur egun dugu olako irudia, bakoitza artista bere tailerran, bere bakarrik, bere pentsamenduak eta nola altzen da ez daki zeuretara edo bere genialitate eta guzti hori, Eta berak ez zuen horrelakorik bizitzen, eta gaur egun Joseba nik uste dut ez da ere. Ezagit. Hor ikusten duzu hor linka eta zerbait kontatzeko. A ber, bueno, errealitatea horrelakoa da, hori beti gertatzen da dokumentalak egiterakoan, zu baduzu ideia bat edo tesi batetik hasten zara lanean, eta batean errealitateak beste zerbait esaten du. Tesia baino gehiago, 5 pasei historia, ikusten ditut, eta nola... Haien artean lotzen diren edo nazten diren, ez? Azken, ez dakit, modu batean edo bestean, erlazionatutak daude, historia guzti horiek, baina ez dakit, momentu honetan ez dakit nun edo nola, ez? Baina ikusten duzu, loturak ikusten dira, ez? Kontatzerakoan ere, ikusten dira... Orduan hori da, dokumental, ez? Ordu batean edo ordu terdi batean nola elkartzen diren historia guzti horiek, hori da... Gakoa. Hori da, erronka bat ez lortu behar duguna. Hori da gure erronka bai, eta horretan gaude orain. Ondo, hor bi prozesu potente. Bai, eta kasu honetan gainera nahi dugu nolabait lan hori gure lana bueltatzea, bailarara. Orduan, gure asmoa da, museoan bertan bideo-instalazio bat egitea, edo... Jendea joan alizateko. Hori da, batez ere, kapitelen egiteko lan horren prozesua erakusteko, eta horrekin batera nahi dugu laburmetrai bat egitea, batez ere, hango herrietan botatzeko Sudan adibidez. Hortan gaude, hortan gaude, eta proiektu nahiko modernak esaten dute bezala multidisziplina. Bai, egia da, multidisziplina da. Bai, bezala, nahiko multidisziplinar, eta nik uste ere, olako museo oso txikia da, platou bezala pixka bat handiagoa beste, ez da gehiagorik, Baina, oso interesgarria da, batez ere nola egin zuten dena voluntarioki, eta horrekin batera, 10 urte pasata, lortu egin zuten Gafar gobernuak subentzioak aparte, elizaren bat edo berregitea, bai, lortu zuten. Bai, Gergitiainen da, Gergitien dago kapitel famatori, sinatuta dagoen kapitela, eta gero Besoian,
pista batetik anuriko bertzara, eta hori, bai, Nafar gobernuak, Prinzipe Diebeanak erakundeak, pesatzen dunik, berreskuratu egin zuten, zegoen da oso abandonaturik, eta bueno, zerbait lortu du, bera eta taldea, daude jende batzuk, ez dago Simeon bakarrik, ez, baina, bueno, eta hori ere, begibistan dago, ez, pena izugarri politia da, tokia eta baita ere izugarri ezaguna. Baina animatzen den jendea horrera joatea eta bisitatzera eta bizitzera, ez, abian. Baita, eske hemen... Izango zen asuntoa. Horrein jendea pandemiarekin ari da iritik ateratzen, ez, eta agian ikusten dute hor lasaitasuna eta... Oso hurbil dago, nik ez nien ezagutzen egia zen. Baina oso hurbil dago, Eta etorkizunera begira nola ikusten duzue zuen? Zen gure edo orokorrean edo? Zuen, momentuz, zuen egoera eta nahi baldin baduzue saltza horretan sartu eta esan Nafarroako artearen egoera. Marea. Baina hori igual zailagoa da. Gehiegi da, ez hori, ez dakit. Ni segitza, pentsat, pertsonalki segitza, pentsatzen, asmoa... Baituzue hori deia gora indikan kontatzeko buruan? Ni gustatzen zait, batez ere olako fasetan igual zailenak dira eta niretzat interesgarrienak ere, ez? Nola, pentsatu nola egin eta ezakit, lortzea olako pausoz pauso, ez? Ezakit. Nik ez dakit zen, nola, ez dut ikusten, Ni San Fermin traino eta... Eta listo! Ez dute, haratago ez dute zer ikusten. Askori gertatzen zaio hori, Hemen etortzen direnei galtzen diodanean, ikusten dute haien etorkizuna dela hemendik hilabete batetarako tarte hori eta gero... Eta artisten munduan asko gertatzen da, ez? Gainera gure igual lanbidea ez egonkorra denez, ez? Hori da. Batzutan hori gertatzen da. Baina jo bere zola izan da betidanik, ez da inbesterako... Ohituta gaude. Hori da. Josebarekin hori etxai, ez? Arginarekin gauza bera etxai dena. Konfinamendua, pandemia etorri da eta jende guztia beldurrez zer gertatuko da. Eta gu ohituta. Ohituta gaude, oraindik. Ikusiko dugu, ez? Bai. Horri ohituta gaude, ez? Bestaldeatik, pixkat, ez penagarria, baina pixkat pena ematen du, ez, horretara ohituta egotea, ez? Alde batetik interesgarria izan daiteke, baina bestalde batetik, ez dakit, ez? Epe luzerako proiektuak ezin ditugu prestatu, ez? Zaila da hori proiektu horietan pentsatzea. Baina bestaldetik, oso sanoa dela uste dut, ez? Bai, gainera, printzipioz ezin da jakina, ezin dugu esan hola konkretuki, baina eski karo guk sortu ginen gure mikrokooperatiba izan zen, justo pandemia hasi, baina 6 hilabete aurretikan. Izan zen momentu igual okerrena edo aproposena, ni zer dakit, nire ustez ongi egin genuen. Baina, kero, justo hasieran, hazin bazara zailtasun guztiak beti hasieran izan behar da. Naiz eta esperientzia eduki, baina hala ere, dena zerotik hasita, ez? Orduan, hasi behar zara eta, eske ez da urte bat ere. Pasa eta hasi ginen honekin, hasieran zen, 100-tik 0-ra pasatu, baina gero, hilabete batzuk pasa, eta, eta gaur egun, badugu lan eta, gu baino asko sokerrago izan da jende pilo bat. Nahiko ongi, esan nahi dut, alde batetikan sorte ona izan dugu, eta bestaletikan enpresa sortu berria, printzipioz luzerako egiten duzu. Ezin da jakin, ez? Igual bihar aldatu behar gara, aldatuko dugu, baina eta gainera ere beste gauza bat esan dizut. Nik uste olako krisialdian, 2008an nik uste nahiko garbi ikusitzen, eta orain pandemia honekin gauza bera, ez? Zer da beharrezkoa da mundu honetan? Ongi zorrotza jartzen bazara, jatea eta gauza gutxi, esan nahi dut. Agian
ogiak egitea gure lana, baina askoz importanteagoa da. Hala, Bai, ongi oinarri-oinarrira pentsatzen joaten baldin baduzu, bagara, orduan, bai. bueno, pues, beharrezkoa mundu honetan, pues, gauza gutxi daude. Ni ez dakit, igual kriston astakeria Ez esaten egia ari da, naiz. oinarrizko beharrak oso Claro, simpleak dira, oso simpleak dira, azkenean, hori da. animaliak gara. Orduan, Ogia bueno, eta pelikulak ikustea, jazta. esan nahi du, bueno, Ez, baina baita ere ikusita pandemia honetan arte daukan garrantzia. Osea, bai etxean egon garenean eta liburuak irakurtzerakoan, pelikulak ikusterakoan, ez dakit zer musika entzuterakoan, ez? Azkenean bai hor, ez dakit, konektatzen dizu zerbaitekin, ez? Igual ez dela oinarrizkoa, osea ez zara hilko ez baldin baduzu antzerki bat ikusten, ez baldin baduzu pelikula bat ikusten, ez? Eta ez baldin baduzu jaten, ez baldin baduzu jaten. hori da, horregatik esan dizut olako, bai. Hori alde batetik, baina justo kontrakoa ere egia da ere. Claro. Izan da, begira guk Napar elkartean gaude, Nafarroko ekoizleen eta profesionalen elkarte horretan gaude, eta hori adibidez, justo honekin, COVID-en asunto honekin, egin genuen proiektu bat Nafar gobernuarekin, batez ere egiteko, osea, produkzioa eske funtsezkoa da. Askotan, zuek ere oso ongi dakizue. Osea, olako kate bat mantentzeko produkzioa behar bada, edo difusioak, edo... Osea, produkzioa oso importantea da, ez? Eta horrekin adibidez egin genuen guk beste elkarkide batzuk esan nahi dut, ez? Baina, bueno, adibide batzuk, egiteko olako parrilla bat, justo pandemia garaian, eukitzeko kalitatezko produkzioa, edo arlo kulturalean zabala hartuta, ezta? Eta hemen Nafarran dauden hainbat katek hortikan hartu zuten programazioa ere, osea, esperimentua edo nahiko ongietara, eta batez ere horrek erakusten du nola hemengo sektorea nahiko indartsua da eta gauzak kalitatezko direla, ez? Eta hemen egiten dugun produkzionez, eta igual gehienak txikiak izan, nahiko profesionalak eta emaitza onak, ez? Onak eta kalitatezkoak, orduan, eta hori izan da, horrelako adibide pilo bat daude, ez? Esan nahi dut, garrantzizkoa da, bai, batez ere hori, zer egin du jendeak. Bere etxetikan lan egin, hortaz aparte, batzuk direktamente kanporatu, ez? Hori beste alde txarra, ez? Ekonomikoki zer suposatu honek, ez? Bai, eta etortzeko dagoen aseko eski. Hori da, eta oraindik ez da ongi neurtu, ez? Baina hortaz aparte, esan nahi dut, hori izan da jendea denbora egiteko hainbat gauza irakurtzeko, pelikulak ikusteko, ezagit, oso importantea izan da hori, ez? Eta, bai. Orduan beharrezkoa gara oraindik. Noski hori. Eta hor ikusten dut gauzatxoren bat? Bai. Igual, erakutsi alduguna, ez? Bai, hau... kamera hau... Errusiara voltatzen gara kamera honekin edo? Bai. Soviet Batasunera, bai. Soviet Batasunera, bai. Nahiko gauzako gorrak egin omen zuten. Hau, egia esan gauza friki bat besterik ez da, baina, oraindik, ez? Hau, hori da. Grabatzeko, honekin zerbait grabatzeko ideia dugu. Bai, eta oraindik ez... Ez duzue frogatu indikan, baina... Bai, behin frogatu genuen, baina... Grabatu genuen, baina gero... Ez genuen lortu, edo aspertu ginen, pelikula errebeletu baino lehenago. Gero eta zailagoa da. Claro, eske, bai. Baina orain gauza hauek kuetatzen ari dira, ez da? Bai, baita. Eta orain badaudela leku gehiago, ez, horrelako... Batez ere 8 milimetrokoak, hau da, 6 milimetrokoak, orduan hau zailagoa da bilatzea. Ez, baina hauek baita ere... Bai, badaude, ez?
Eta polita oso polita da. Baina, karo. Baina, bai, zaila, ez? Bai, eta oso... Ez da oso praktikoa berez. Hori da, ez. Argi dago zergatik sortu diren gaur egun ditugun kamerak. Claro. Ahí va. Eta nondik lortu duzue kamera hau? Hau, interneten. Ze pasada, Politada, pasada. Oso polita. Eta baita ere, horre, objektibo edo, baita ere, pixkat ezberdina da, ez? Besteekin konparatuta, bueno, lentea edo. Bai. Garai horietakoa. Super ezberdina. Zain beste, hau zuma da. Hori da zuma. Bai, hemen baita ere, hemendik maietu dezakezu, baina horrela baita ere. Krasnogor. Ze guai. Badirudi pistola moduko bat, baita ere bestalde batetik. Bai. Eta buen soinua baita ere. Bai. Ze guai. Ze polita. Bai. Oso polita da. Bai, zer grabatzen duzuten eta Eta, karo. horrekin. Bai, oso polita, ez. Bai, ez, nena jartzen da pelikula, ez? Claro. Eta irudi bat, grabatzera. Bai. Ze guai. Eta hemen utziko dugu hau? Venga. Ea non sartzen dugun. Ja. Harria, ukelelea... Justo horbean, bueno, ez dakit. Horbean ezagit ikusiko den, baina igual utzi dezakegu hemen. Bitartean. Hori da, bitartean eta gero... Oi. Bai. Bueno. Igual maleta gainean, ez? Ez dakit. Hori da. Begira, horrela superondo. Bueno, a ber, mantentzen den. A ber, ahi. Bai. Ze polita. Eta hori Bai, hori da, proiektuarenak. imaginatzen dut bi proiektuena, ez? Bai. Hau da, Matriuskena. aproposena, agertzen da ere, hau nire amak egin zuen. Baitu. Konfinamenduan. Eta ni eraman nituen Bartzelonara, talde Claro, eta gure protagonistarako ikusi eta berea kentu zen berea, eta puntu zen hau, eta pelikulan agertzen da honekin, bai, osanekin. Eta hau da, gure proiektu berria, Petrus. Oda bakizu, ez, gauza bada, proiektua egitea sortzea eta hortik lantzea, eta beste bada, saltzea. Hori da, saltzea. Bai, dosierra... Piskat saltzeko, egin nolako dosier bat, bakizu hau da, nahiko, garo gute esaten den bezala, likidoa, ez? Bai. Hainbat versionatu, hemen taldea, iaia bera eta kompositora ezi, beste guztiak emakumeak gara. Abitu. Bai, sonidistak, bai sonidista zuzeneko sonidistak, bai diseinu sonora egingo du eta soinu nagusia, montajia eta guzti hori, eta ni zuzendaritzak eta igual hori, ez dakit hor, edo goian, edo hor zeok igual jarri, ez? Primeran. Zuze ikustokirik, ez? Bai, berrantolatu beharko dugu guztia, beste maitxoren batekin, ze bestela... Gu bezala ekartzen badute, 3 gauzak eta horrelako handiak. Bueno, batzuk bakarrik ekartzen dute hor arbondete, oderlako frasko txikiak, orduan bakoitzak badute... Denetarik, ez? Bai. Hori da Star Warsekoa, bakoitzak bere... Bakoitzak berea. Mila esker bikote etortzeagatik eta zuen proiektu buruz hitz egiteagatik superinteresgarriak izan direla. Eta ea ikusten ditugun. Bai, ala espero dugu. Ja, hemendik gutxira. Bai. Hostia, beharrezkoa da. Bai. Ziur nago. Bai. Eta zorte hon, etorkizuneko proiektu guztiekin. Mila esker. Zuei.